Kaixo, ongi etorri enpresarian telebistaren elkarrizketa saiora. Dakizuen bezala, Bai Euskarari elkartearen proiektua da enpresarean eta proiektuaren helburua da euskaraz lan egin nahi duten enpresen eta profesionalen arteko harremana eta elkarlana sustatzea. Bai Euskarari komunitateko entitateak ekartzen ditugu saio honetara eta gaurkoan Inobazkeko enpresa berrikuntzako koordinatzaile nagusia dugu gurekin. Gotzon Bernaola. Ongi etorri Gotzon. Egunon. Lan mentoring programa jarri duzu martxan lanbiderekin batera. Zer da programa hori eta zein helburu lortu nahi dituzue? Lan mentoring, lanbide eta Inobazkeren artean martxan jarri dugu proiektu piloto bat da Euskadiko ETEek langileen belaunaldi erreleboaren arazoi aurre egiteko zuzenduta, enpresaren ezagutza segurtatzeko eta baita ere proiektatzeko. Honek zer esain nahi du? Bere negozioarentzat kritikoak diren lanpostuak eta lanpostu honei lotutako ezagutzak modu egokian transferitzeko modelo bat aplikatzea eta sistematizatzea enpresa barruan eskaintzen dugula lan mentoring programaren bitartez. Eta zehazki zer eskaintzen die enpresei? Zeintzu dira horrelako aholkularitza pertsonalizatu batek jasotzearen abantaiak? Horretarako 50 orduko aholkularitza edo laguntza zerbitzu espezializatu bat daukagu, baita ere personalizatua eta doakoa. Programa honen bitartez, ezagutza modu egokian transmititzeko eta enpresan geratzeko, ezagutza ez galtzeko eta prozesu kritikoak eta konpetentzia kritikak enpresa barruan gelditzeko. Eta gainera, programa hau diseinatu dugu emaitzak enpresa barruan gelditzeko, Errelebo hori ondo emateko, orduan izango da. Bai. Abantaiak asko daude programa honetan. Bai. Beste abantaia azpimarratuko zenuke? Abantaiak asko dira, belaunaldia, orain Euskadin daukagun arazo handi bat da, erreleboa, enpresetan, adineko jendea, baina proiektuarekin nahi duguna da, enpresa barruen dagoen talentu eta ezagutza ez galtzea eta mantentzea. Negozioarentzat funtsezkoak diren lanpostuen iraupena bermatzea, eta baita ere garapen profesionala enpresako pertsonentzat eta baita ere sartzen diren langile berrientzat. Eta behar bada eta egoki ikusten bada prozesuaren bidez, egiten duguna da lanpostuen deskribapen bat enpresa barruan. Proiektuak 3 fase desberdin ditu, orduan guk martxan jarri dugun proiektua prozesu bat da enpresa barruan, 50 orduko prozesua, eta hor daukagu diagnostiko txiki bat, negoziaren prozesu kritikoak, zeintzuk diran eta nortzuk diran prozesu horietan dauden pertsonak, zehazteko eta ondo ezagutzeko. Gero daukagu aholkularitza pertsonalizatua beharrak konektatzeko lanbideren tresna publikoekin, prestakuntza, enplegua mantentzeko eta baita ere kontrataziorako dauden laguntzak. Eta azkenekoa da zuzeneko laguntza eta aholkularitza. Diagnostikoan ikusitako profilen ezagutza eta esperientzia enpresa barruan geratu daitezen proiektu konkretu bat enpresa barruan martxan jarrita. Eta honetarako 6 hilabeteko epea daukagu, proiektua enpresa barruan martxan jartzeko, ekintzetako bat, diagnostikoan irtendan ekintzetako bat martxan jartzeko, eta enpresaren premurari soluzio emateko, Eta ze enpresei edo dago zuzenduta hau, zakite edo zein enpresak parte hartu dezake edo jarraitu behar dituzte irizpide batzuk? Momentu honetan proiektu piloto batetan gaude. Probatzen ari gara, metodologia desberdinak, enpresa desberdinetan, tamainu desberdinetakoak, sektore desberdinetakoak, metodologia, momentu honetan 4 metodologia daukaguz, 2 gehiago ukiko ditugu datorren hilean, eta gu probatzen ari gara zein den metodologiarik hoberena enpresa batetan aplikatzeko. Horrek esan nahi du, piloto honen ostean ebaluazio bat egingo dugula eta hortik atarako
dituguzan ezagutzak, diagnostikoa zein den modu hoberen egiteko, aholkularitza egiteko zein den modurik agilena edo hoberena, baina programa enpresa guztientzat zabalik dago, baina guretzat premiazkoak dira 10 eta 259 bitarteko plantilla dituzten ETEek. Eta nagusiki guretzat interesgarriak dira enpresa industrialak, industriari lotutako zerbitzuak, informazioaren eta komunikazioaren gizarteari lotutakoak, logistika, handizkako merkataritziko zuzenduta, enpresa industrialak eta zerbitzu konexuak. Eta esan duzuen piloto baten ari zaretela lanean, baina enpresaren batek nahi badu parte hartu, zer egin beharko luke? Enpresa batek programan sartzea nahi badu, Lanbideren web horrian sartu behar da, lanbide.euskadi.eus web horrian sartu behar da, eta hor, enpresan atalean, hor dago botoitzik bat enpresa jartzen duena, lan mentorinen agertzen den ikonoan sartu, eta hor daukate informazio guztia programari buruz, baita ere izena emateko atal bat, eta prozesua oso erreza da, bakarrik enpresaren izena hemen behar da, euren arazoa edo momentu honetan daukaten belaunaldiari buruzko problema azaldu behar digute parrafo txiki batetan, eta guk eskaera hori aztertu ondoren, aholkularitza enpresa bat eskitzen diegu eta prozesu hasten da enpresarekin. Oso ondo, bestela, lan mentorin ez gain, Innobasken ere ari zarete beste proiektu askotan lanean. Ez dakite, azaldu guzu gainetik bada ere, seguru askoz gehiagorako mungo lokela, baina zein beste zerbitzu eskaintzen dizkezuen enpresei Innobasken? Dana dakizue Innobasken berrikuntzaren euskal agentzia dela, eta gure helburu nagusia ETE berritzaileen kopurua handitzeko zenbaki handitzea da. Euskadin ETE asko ditugu, berritzaile bidetik urrun dauden enpresa asko baita ere baditugu, eta gure helburua da ETE berritzaileen kopuru hau handitzea. Gu Europan berrikuntza handiko eskualde bat gara, eta horretarako gure ETEek berrikuntza bidean hasi behar dira. Horretarako guk zerbitzu eta programa desberdinak lantzen ditugu Innobasken barruan, badaukagu ETEi entzuteko eta laguntzeko zerbitzuak, bai berritzeko edo berrikuntzaren bidean hasteko, eta hor daukagu express profila, 7 minututan diagnostiko txiki bat egiten diogu, autodiagnostiko bat da, web horrian, Innobaskenen web horrian posible ikustea da, eta hor ikusten du enpresak ze berrikuntza mailan dagoen, eta baita ere nolako soluzioak dauden bere erronkei emaitzak edo soluzioak emateko. Baita ere, Innobasken ekosistemako eragileekiko konexioak egiten ditugu, sistemako eragileen soluzioak eskaintzen ditugu, baita ere prestakuntza, eta baita ere, enpresa txikientzat, Eusko Jaurlaritza eta Espriren Asinnova programarako sarbidea ere eskaintzen dugu. Asinnova Euskadiko ETEek lehen berrikuntza proiektua egiteko bidea da, eta hor, hainbat esparrutan landu aldira proiektuak ETEen aldetik bai merkatuan, bai prozesuetan, bai produktuan, 50 orduko aholkularitza zerbitzu bat da, eta 3 urte daukaguz programa martxan eta emaitza oso honekin. Bestalde, bai euskarari ziurtagileare baduzu, Innobasken. Ez dakit nola ari zareten euskara txertatzen, zuen egunerokoan? Egunero gero eta gehiago euskara egiten, bai enpresekin dituguzan harremanetan, aldenean, eta bai erakundekiko harremanetan, non gero eta gehiago erabiltzen da euskara,
Bueno, jakina, inobazketik egiten dugun komunikazioaren zer ikusia duen guztia baita ere euskeraz eta gazteleraz egiten dugu, gobernuarekin eta erakundeekin lan egiten dugu, eta orduan, dena euskeraz eta erderaz publikatzen dugu. Eta baita ere, inobazke barruan, nahi duten langileek, inobazkeko langileek ere, errestasunak dituzte baita euskara ikasteko, ez? Orduan, uste dut, esfortzu egiten ari garela euskera balioa jartzeko, ez? Ondo gotzon, hemen utziko dugu elkarrizketa. Mila esker, enpresarian telebistan parte hartzagatik. Bueno, eskerrik asko zuei, egun ona pasa. Berdin, agur. Vale, agur.